Elizbarrutiko pertsona migratuen pastoraltzak Maria Udanire historia kontzertu otoitza antolatu zuen Donostiako San Inazio parrokian. Entzuteko eta otoitza egiteko proposamen musikal eta kontemplaziozkoa. Kontzertuak Maria Jesukristoren ama bezala lehen pertsona Nazareten bere bizitzaren berri eman eta kantatu zuen. Entzuleak musikaren eta narrazioaren eskutik Mariaren beldurrak, indarra, sufrimendu eta baldintzarik gabeko maitasunaren berri izan zuen. Fernando Prado Gozainak itxaropenez jaso du gobernuak migratzaileen regularizazio administratibo ezoiko prozesua abiaraziko duen iragarpena. Gozainaren hitzetan ondo antolaturiko regularizazioa Europako eta nazioarteko legerierekin bat, pertsonen duintasuna aitortzeko urratsa izan daiteke, bizitza eta lan esparru bidezkoagoak erraztuz. Paskoa, Jesukristo gure jaunaren heriotza eta piztueraren ospakizuna da. Garizuma, Austerre asteazkenetik, Ostegun Santuko arratsaldera arte luzatzen da. Arratsalde horretan, Ostiral Santuaren bezpera, Kristau elkarteak Pasko hirukoa ospatzen du jaunaren afariaren eukaristia ospatuz. Joan den asteazkenean, Artzaionaren katedralean, Austerre asteazkena meza ospatu zen.